Lehendakariak Mondragon Unibertsitateko kurtso akademikoari hasiera eman dio. Bere hitzetan gazteak ondo prestatu egoteaz gain baloretan ere hezkuntza izatearen garrantzia azpimarratu du. Unibertsitatea etorkizuneko gizon emakumeak ezitzeko esparru libre eta solidarioa izan behar da. Unibertsitate honek enpresarekin eskuz esku doa, baina ez ditu baloreak alde batera usten. Eta funtsesko gauza da hau. Etorkizuna aurre ikusi behar duzue. Eta ez bakarrik datosen garapen teknologikoak. Ez bakarrik lehiakorrak izateko. Euskadi libre, solidario eta iraunkor bat sortzeko bidea eskuntzan hasi behar da. Honetaz gain, lehendakariak ekintzaileei laguntzearekin Eusko Jaurlaritzak duen konpromesua bai estatu du, Zenen eta Lopez behar-beharrezkoak direlakoan, dago.